Itxera emango diogu, Begoña Pedrosa salburu ordea gurekin egongo da. Nik Eusko Ikaskuntzaren izenean, bueno, leko ohartxo bat. Zuen hitza jasotzea nahiko genuke. Egon, esaten ibili gara, ez da, ariketa telematiko bat, baina, bueno, ez da posible izan erabiltzea, baina ez dugu nahi zuek gelditzea zuen ekarpena luzatzeke. Propio bideratuko zaizue, bai hemen zaudetenok eta online zaudetenok, sentitzen du baina dana fitxatuta zaudete, jasoko duzue bidea zuen ekarpenak eta osnarketak luzatzeko. Eta estima uniz jasoko dia eta gehituko ditugu. Nik Begoñari hitza eman aurreter, bi hitz bakarrik. Elkartzen gaituna da hezkuntza, hezkuntzaz hitz egin behar dugu, hezkuntzari espazio eta gunea eta denbora eskaini behar zaio hitz egiteko. Garbi gelditu dan gauza bat oran titular potolo batean esateko hezkuntzaz hitz egiteko aurretik gizarte arazoaz hitz egin behar dugula eta gizarte arazoi erantzuna bilatzeko galderak asmatu behar ditugula eta galderak asmatzeko begira da poliedrikoa ireki behar dugula eta horri begira bilatuko diogu lekua hezkuntzari. Hezkuntzara heltzen dira arazoak, hezkuntzari eskatzen zaio arazoari erantzuna emateko, oraindikan gizartean identifikatzeke, adosteke, galdetu gabe eta erantzuteke ditugun gaiei. Beraz, bueno, bi prozesu egin dugu hemen topo, Eusko Ikaskuntzak eta Jaurlaritzak bidean duena, hemen elkartu gara, bi egun hauetan, atzo traketxeago, baina, bueno, jaso genitun bideak, eduki zornitu gara, eta badakagu, zer pentsatu, zer galderak planteatu, elkarrekin erantzuna bilatzen joateko. Eta hori izango da gure ibilbidea. Elkarrekin erantzun bilatzen jutea, bapiskat begirada poliedriko zabalontatik. Eta Eusko Ikaskuntza horretarako da, eta horretarako izango da, eta jarriko dugu, irekiko ditugu guneak, balkarrekin honi bidea emateko. Nire aldetik besterik ez, eskerrik asko elkartu zareten guztioi, hemen eta online zaudetenoi, 100ekin hasi ginean, 300 gaude, bueno, goazen elkarrekin bidea egitera, eskerrik asko. Eta orain zurea hitza, Begoña. Bueno, eskerrik asko zuri, Bea, eta taldekidei bebai. Emankorra izan da, nik esango nuke goiz sakona izan dela, bai? Zerbait prestatuta ekarri dut eta horrutziot, jarri nazain bat ideia hartzen, eta bueno, laburra izango naz. Lehenengo eta behin, zorion agustioi hemen egoteagatik, larun bata da, nekatuta gaude, eta benetan eskertzekoa dela hemen egotea, hezkuntzaz, eztabaidatzen, hausnartzen, eta nik hiru lau ideia bakarrik azpimarratuko nituzke, gauza asko dauzkagu esateko eta konpartitzeko, baina, bueno, nik pentsatzen dut benetan eta hemen entzundakoa ontze bertan, ez da, kontuan hartuta, benetan dala unea aukera bide berri bat egiteko, baina batez ere gure komunitatea ilusionatzeko, eta hau bihotzetik esaten dut, bai? Benetan sinisten dut, unea dela horretarako, eta horretarako hitz egin behar da, eztabaidatu egin behar da, modu irekian, hemen egin dugu moduan, atzo eta hor, ikastetxeetan ere, hausnarketa hori ireki dugu, ez da erraza, eta hau ere, azpimarratu nahiko nuke, ikastetxeetan egiten den lana, zerbait ikasi badugu eta ikusi badugu, azkenengo urtetardian da, benetan konpromisoa dagoela gure ikastetxeetan, benetan konpromisoa dagoela, gizartearen zutabe dela, hori ikusi dugu, eta kohesio sozialerako espazioa ere badala. Hala ere, desafioak dauzkagu, ez dakizeinek erabili duen, ustot, Daniel izan dela, desafio handiak ditugu, heldu egin behar dizkiegu, aurrez aurre begiratu, atzo, hemen, segregazioaz, hitz egin genuen, transparentzia guztiarekin, eta nik uste dut badauzkagula hainbat eta hainbat, esango nuke, erronka potolo, eta horretan gabiltza, buru belarri, tokian tokiko esperientzak ezagutuz,
entzuten, asko entzuten ari gara. Eta esango nuke hezkuntza komunitate osoa aintzat hartuta hemen ikusten ditut, aurrez aurre ikuskariak, zuzendariak, irakasleak, guraso batzuk ere bai, guztion lana dalako jakina. Eta esango nukeena da benetan momentu honetan sinergiak bilatu behar ditugula eta gaur hemen ikusi dugu makroa, ikusi dugu mesoa eta ikusi dugu mikroa ere bai. Eta mikro horretan ikusi dugu badauzela moduak beste modu batean egiteko, ezta? Redundantia da, baina horrela da. Egin daitekela, ikusiko dugu esperientzia honek zer ematen duen. Baina nik uste dut hemen badagoela gako bat eta atzo usteot Bonalek bota zuela eta da kontzentzuarena. Hitzarmena sare gara. Kontzentzu minimo hori beharrezkoa da. Zoru komun hori eraiki egin behar da komunitate guztietan. Errazena da dekretu bat ataratzea. Hori ere bai. Baina horra heltzeko bide bat egin behar da. Komunitate txikietan, hezkuntza sisteman. Bai? Makrotik mikrora. Eta nik uste dut momentu honetan ari gara temperatura hartzen, naiz eta txosten pilo bat idatzi diren. Oraindik ere gehiago jakin behar dugu gauzak ondo egiteko. Eta nik uste dut patxadas egin beharreko prozesuak direla. Bai? Ezagutzaz hitz egin dugu gaur, benetan, niretzat gozamena izan da. Gozamena izan da. Entzundakoa, 9:30etan hasi gara, ordu biak dira, ni hondik fresko nago. Bai? Lo gutxin dut gaur, baina fresko nago. Eta nik uste dut hemen badozela galdera berriak, ezta? Eta hau aipatzen dut, momentu honetan, kurrikuluma berpentsatzeko momentu ere tokatzen dalako. Eta hemen badaude pertsona batzuk, hortan buru belarriari direnak. Eta bueno, hemen, bueno, hasi gara, zuek, asmatu duzu bete-betean. Hala ere, benetan, ikastetetara gehiago hurbildu behar gara. Hemen ikusten ditut eskola txikitakoak, txikiko jentia, zelako proiektuak dauzkagun eskola txikietan, benetan. Nik usteot, praktika onak ere badauzkagula gure ikastetxeetan, kompetentzietan oinarritzen diren ikasketa prozesuak direla, baina, Zabinek bota doa moduan, etorkizunera begiratu nahi badugu, gauzak aldatu egin behar ditugu. Irakasleen profilez hitz egin behar dugu. Lasaitasunez, baina hitz egin behar da. Hitz egin da asko, hasen olako ikasleak eta pertsona ditugu, baina irakasleen profiletaz ere hitz egin behar dugu. Ez dugu asko hitz egin, eta lehen Gemarekin justu errekreban, aritu nahi sortaz, Gonzalok bota dago isean autonomiaren gaia, lidergoaz, ez dugu asko hitz egin, autonomia hori garatzeko eta aktibatzeko gure ikastetxeetan, ba, gure taldeak ahalduntu egin behar ditugula. Bai? Oso importantea den elementu bat, eta hortan ere bagabiltza zuzendariei, ikastetxeetako zuzendariei, entzuten, egunero, eta hortik ari gara eraikitzen. Orduan, berriro ere, nik esango nuke momentu interesgarria, polita, eta ilusionantea dala, eta gaur hemen pizkat ezkor jarri gara. Baina nik uste dut ilusio horiek ere esplizitatu egin behar ditugula. Bai, garai gogorrak bizi izan ditugulako. Eta bueno, nik bukatzeko esango nukeen gauza bakarra dela. Zan gaudela, eta hori da importanteena, gauza asko aldatu behar ditugula. Baina pertsonekin kontatu behar dugu, dauzkagun pertsonekin, aktibatu egin behar ditugu, ekintza berri horiek. Eta recuperar la pasión por el conocimiento, saben, euneko unean ados, bai? Ezagutzarekiko estimoa, oso importantea, ezagutzarekiko estimoa. Eta orain kurrikulumari buruz ari garela, nik azpimarratuko nukena da, ez dezagun, edo zaitezen galdu, zer horretan. Eta lehen Pedro bota dau, edukiak, kompetentziak, galdera da nola egin nahi dugun. Nola antolatu nahi garen gure ikastetxeetan kurrikulum berria egiteko. Hasi gara osnarketa hori egiten, eta gure eztabaida ezin da izan, nire ezagutza, zure, nire edukiak, zure edukiak, eduki horiek jarri behar ditugu ikaslearen
garapenaren zerbitzura. Eta zuek aipatu dituzuen interdisziplinaridadea, eta bar, hor kokatu behar gara. Orduan, dekretua idatzi egingo dugu, argitaratu egingo da, baina ez da hemen bukatzen. Garatzen jarraituko dugu, dinamikoa izan behar da, eta hor jarri behar ditugu gure indarrak. Eta horrekin batera, esango nuke Gonzalok esandakoa, eta esplizitoki izango dut. Hitzarmena, bai, hitzarmena. Ituna ez dala, edo ituna fundatzailea dala, ez da? Momentu fundatzailea. Eta nik uste dut benetan, egin behar duguna da, epe erdiko eta luzeko konpromiso horiek idatzi, garatu, egin eta burutu. Eta hori da benetako ituna. Ituna garatu egin behar dugu, urteetan zehar. Beraz, mila esker, gauza asko esango nituzke, baina ordubia dira, eta nik uste dut momentua dela tragutzu eta hartzeko eta bazkaltzeko, bai? Mila esker, hemen egoteagatik, zuen ekarpenetatik, eta jarraituko dugu elkarlanean eta osnarketan. Ondo ibili.